etorri altzarete, Ba, poste naiz ezugarri. Izan ere, gaur barrebus berexi eskaini behar dizugu. Eta gainera gauzatxo bat, gaur nire amonaren urtebetetza da. Zorionak, amona, urte askotako. Begira, gaina, amona, etxoen pixka bat. Orain jetxi telebistari volumena pixka bat, zen nire lagun hauei sekretutxo bat kontatu behar diet. Amona, baina ezin tramparik, jetxi, bale? Bale, jetxi omendu haizue. Begira, gauza bat esan behar dizuet. Nire amonak urte piloa du. Urte pila bat. Eta hainbeste opari egin dizkiot orain arte, jaztakidala ze oparitu. Zuek lagunduko aldi dazue. Zer oparituko zenioketen eramonari? Baina hori oparitu nion. Ez dut ezer errepikatu nahi. Originala izan nahiko nuke, zerbait berexia oparitu nahi diot. Ara, bera! Iepa! Arratxaldo! Iepa, Gernika! Iepa! Arratxaldeon, txispon! Aizue, baina... Zuek zertan zabiltzate hemen, baina oraindik... Baina... Etzaile tokatzen da. Lasa ixiar, begira, horratzean geunden, baina entzun dugu zure amunaren erregaloarena, eta... Txirri mirri eta txiribiton, soluzion, txispon! Bai, benetan? Bai. Eta zer bururatu zaizue ba? Ai, txupizka bat. Ai. Ara, ze pentsatu dudan, Adin nagusiko jendeari izugarri gustatzen baiza joala pasian ibiltzea, ez da? Eta usuak etortzen dira eta seiten dute zirina kaska. Kaskoaren gainean, arriskurik ez dago. Mirri, eskarrik asko, baina ez zaite Ondo gokier. pentsatuta, Ez zaite, ez. Hombrelaz? Baina txiribito, baina... Nire amonak ez daki golfea. Iz, babonio! Baina hau, erabilera bikoitzekoa baita, kirol pixka bat egiteko noski, eta gero, xakur kakak topatzen dituenean kalean, begira, 1, 2 eta rau! Baina, Mirri eta txiribiton, eskarrik asko baino ez, zuek zer duzue, kakaren obsesioa ala. Bai, Ixiar, zergatik ez diozun gauza sinpleago bat erregalatzen amunari? Adibidez, kamisoi bat. Ez. Edota kolonia goxo bat. Ez? Edo leporako zapi txukun bat, polit bat. Ez. edo... Txiribiton. Otarteko bat. Ez, eta ez. Begira, aizue, programan ari garen bitartean pentsa ezazue opari bat, itxurazko opari bat. Ta, amona, nahi badezu berriro igo, bai? Igo volumena, bai? Aizue, pentsa ezazue zerbait bitartean. Aizu, eta zure amonari gure kanta bat eskiniko bagenio, zer? Hori bai, hori gustatzen zait. Zer sorpresa politia, bai. Ba, begira, gu barrebusean ibiltzen gera astero batetik bestera. Euskal Herri guztiak horritzen dugu hemendikara eta handikona, ez da? Ba, horregatik, gure barrebusari ere kantu bat eskaini diogu. Eta kantu hortan azaldu ahal izango dira Euskal Herriko hainbat eta hainbat leku. Nola du izena gure kantuak? Barrebusean. Barrebusean. Barrebusa? Bizkaira etorri gara barrebusean, Zelan dagoz bizkaitarra, ederto gagoz. Babarre busean, babarre busean, baterik bestera. Euskal Herrian. Aldabara heldu gara barrebusean, Zelan dirara batarrak, gustura gaude. Babarre busean, babarre busean, baterik bestera. Euskal Herrian. Gipuzkoara jatu gera barrebusean, Txermo
babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera. Euskal Herrian. Pop, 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 Lapurdirat heldu gare, barre busean, Nola dira lapurtarrak, arruntongi gare. Babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera. Euskal Herrian. Nafarroara joan gara, barre busean, Nola dauden nafar lagunak, gizongi gara. Babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera. Euskal Herrian. Siberurat txingia, barre busean, Nola dira siberutarrak, izigarri untxa. Babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera. Euskal Herrian. Babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, Batetik bestera. Euskal Herrian. Mirri. Zer janditu gaur? Arriak, ala? Ez. Harriak ez, baina kontu harrigarria zaukiat, Arrigarria? Bai, Zer da, bai. hain kontu arrigarria, mirria, zaiguk. Sekretua da. Tira, ez zaiguk kontu arrigarri hori. Ez zakiat ulertzeko gauza izango zareten, Ez gara izango ba, mirri, txirritontani. Oso kontu delikatua baita, Tira, ez zaiguk, mirri. Bai? Bai. Ulertzeko gauza izango zarete? Baietz, ba? Ja, bai, izango dira. Esan. Belarriak tente. Zer? Japela, existutze entzuten, Tira, mutel. Fuerteago hitz egintzak ez diagut deus entzuten bestelata. Bai. Auruno! Zer? Aize, aurdu nahuela. Bai. Aur probeta izango du, bai, aur probeta, badakizu ezergatik, probetan egingo diatelako. Bai, zera da, egitasmo sekretu oraingoz, Zera dira, emakunde eta Errusiako mafia elkarrekin ari dira prestatzen. Aukeratu dituzte munduko bilonenakola ederrenak, Boris Decker eta neu, eta ea, etxatratzen. Utziguk ire tripazahar hori harakatzen, ea. Zer? Xustute ba. Ondo zein du behar nauzue, Ondo zein du behar nauzue, Aurdun nago eta antiojoak dauzkat, Ojo, Zerarte. Da Felipe, Triki-traka, trikitron. Iritsi da Felipe, triki-traka, trikitron. beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez. Iritsi da Felipe, Triki-traka, trikitron. Beti posita irribarrez, beti lertu beharrez. Iritsi da Felipe, triki-traka, trikitron.
Felipe. Triqui-traca, triqui-tron, iritsi da Felipe. Triqui-traca, triqui-tron. Beti pozik ta irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe. Triqui-traca, triqui-tron, beti posita irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe. Triqui-traca, triqui-tron. Ze nahi du nire mirritxo kutxunak? Ze nahi du nire mirritxo kutxunak? Goxetuta zaude, goxetuta. Entzun dituzue amarruak? Lasai, lasai. Laizter etorriko da, zuri osaba txiriton, eta nahian duzu noski. Baina orai, txomin dauka, lo, kuluska egiteko garaia da, Zato sonaia, lua, lua, ere lastana, lua, lua, masusta. Ixo, Babolio, ixo, mirritxo esnatuko duketa. Kopelaz. Hau zer den? Mirritxo, nire semea esan dizuet, aurren dengoela. Eski? Sustatu egiten du, Babolio. Amal hori, ez horreratu, Ez eskiuk. Ez urreratzeko! Txoriburu olimpikoa, jatelaz! Aiztak irtena! Ordi, mamuak beldurtu egiten dute mirritxo. Du, xe? Xe? Kontrola. Noren antza duen, jakin nahi duk? Ba, begira, batzuk diote, aitaren antza duela. Baina beste batzuk diote, amaren antza pixka bat ere baduela. Aman orden? Dero ni, Babolio, nero ni, horren nume politera preziosua, aita eta ma, ni nahizelako, bihar batera. Baina. Txiriton, ez salduk euskera zentenitzen. Inglesez esango diat. You urrutiz. Estu nintzen. Gozetuta zaok, begira, medikoak eman zidak paper bat, negar egiten duenean ea segertatzen den erretzeta. Bai, sendagileak eman dite, umeak negar egiten duenean, gozetuta dagoela esan nahi du. Jo, pelas basakia guk, beti gozetuta dagoela eta ez duela negarrik egiten, noski, bestea, egun osoan mainetan basakuk, egun osoan! Potolotero. Ea, txiribiton, apunta. Azker, marru bat egiten duenean, pastel bat eman berzaio. Bai. Bi aldiz egiten badu, orduan, bi pastel eman berzaizkio. Bate marruizkoa eta bestea txokolateskoa. Eta 3 aldiz egiten badu, orduan, bi pastel eta gainera otarteko eder bat.
Txiribiton, bizko. Joan adiko dendara eta erosi hori dena. Hori da. Zer, diruak, sentitzen dira, baina bat ere sosik gabe nabilek, Txiribiton? Baina, Txiribiton! Horako izango ezin, hile oba utziko duke gozetan? Mesedez, gisa joan mirritxo, eta botdeko izango, Mesedez, Txiribiton, zara betxo, mesedez. Txiton kasua! Pastelak eta ogitartekoa, nork jango ditu? Mirritxoren aitak eta amak. Alegia? No! Nolako trikimailu polita esmatu dudan, Nik uste beretako txalo handi eder polei bat merezi dudala. Txirri badatorrela hortik, izilik, ez du zertaz konturatu behar, Gorde ingo naiz, tetearen aitzakian, bilatzen ari naizela. Ara, hau alda Mirriren semea omen den hori? Hau da, Bere semean. Lasai, Mirritxo, lasai, aurkitu dut tetea eskenean. Tomo, ñoño, totetea, peixoxo, Zer da zarata hori, Mirri? Lasai. Gaso, txirri? Ire semea, beraz? Bai, Mirritxo, ez da Mirritxo, Mirritxo ez dakit, baina itxuraz arkumea dirudi. Bintzat, arkumeak bezala egiten du beka, ez da? Ez. Igual. Hemen paper horietan sendegileak jarri ditetan. Gozetuta dagoenean... Bai. Mainez egiten du. Baina lasai, Txiribiton joan duke botikaren bila. Bera ez etorreko duk. 2 pastel eta ogitarteko bat! Horregatik ikusi dut nik Txiribiton zera gozo dendan erosketak egiten. Ulertzen dut. Bai, zuek ere ulertzen duzu, Eta ze esan duk pastela eta zer? 2 pastel eta ogitarteko handia! Baina hori oso gutxi da, Gauzak gehiago behar ditu ire semetxo horrek. Begira, Arrazoi? esango dio Txiribitoni, erosi ditzala gutxinez, oilasko kazuela handi bat, Bai. eta tarta handi bat. Oiko, pelazo, erki Konprobe. pentsatuta! Hago hemen, Mirri, segit joan ator. Hau da osaba pusketa, Ondo pentsatuta, oilasko kazuela handia, eta Tabikaina! Ederki, Txiribiton, estimatu da zauk, Izango aiz, Mirritxok maiteen izango duen, osaba, baina mesez ardentzak. Gozetu da zauk eta ez zaio konpainian jatea gustatzen. Bakardadea gustatzen zaio, Txiribiton, nahi. Aizue, hau da une egokia. Gauzek fundamentu zein behar da. Ui, beraz. Ona, Ondo. Guapo nago? Zuekin bidia. Oilaskoa. Mirrik jango duelako. Bat, 2 eta 3. Jupinaz? Itxo pixka berrion. Bat, 2 eta 3. Ondo ikusi dut? Bat, 2 eta 3. Jopena, Txiribiton antropofogoa da! Bizirik ekarri ditu, txikoak! Baina.
Barka, gauza bat aztu zeigun, Bai. Mirritxok tarta jan baino lehenago. Mesedez, lehenago, oiaskoak, ez daude guztiz eginda. Baina tarta ikusiko duze, tarta bikaina den, Mirri. Begira, aurrak tarta jan baino lehenago lehen da bizi kandela piztea komeni da, badakik, ospakizuna egiteko. Baina nola jarriko diogu kandela, kandela, egun bakar bat besterik ez du eta. Horretxegatik, egun bat bete duenez, egun bat ospatu behar da, ez zaizu iruditzen? Bai, noski, ez da? Eta horretarako, Egun urrena. komeni da kandelatxoa piztea. Baina, Mirri, Bai. txiribitonek eta biok ez dugu kandela arrunt bat ekarri. Ez. Kandela automatikoa, aizue, automatikoa. Nolako modernidadeak, Eta pizteko ez da poxpoloekin ibili behar ez, baizik eta nahikoa da botoitxoa usakatu eta bakarrik pizten da. Eta gero aurrak jan dezake lasai asko tarta. Hau ere, kandela probeta izango da. Konforme? Bai. Tira ba, eman nahi duenean. Bai, baina soazte mirritxori gustatzen zaio. Guk alde egingo dugu beraz, ez da? Bakarra behan gustatzen zaio eta jatea. Agur mirritxo, agur mirri. Tira. Oi askorik gabe geratu naiz, baina tarta honek itxura berezia dauka, Ja, modernidadea, piztuko dut, Ba, zuek denok bat nerekin batera, bai? Bat, bi, eta hiru. Jopenak. Zer gertatu zain, mirri? Hau ezen kandela, hau zirtzen, Trampa india zuen. Trampa! Ara! Gure mirritxok negar egiten du, baina ez bera gozea baizik eta bere aitatxo mirri gozea duenean, ez dala? Ze broma polita, Bai, haizu eta aitatxo mirrik gozea handia duenez, Txirbiton, tarta puskatxo bat emango bagenio, zer? Ez da imateko zet, bai, pusketa bat baino gehiago. Eta zuen barriz gainea harrapatzen Horixe, exactamente. Ta pipergorria ere, bere lekuan zagoke, omenaldia ingo jo, kantatxoa. Sudur, gorria! Eta, orain, denok, askar, jantzi sudur gorri boro bilan, bera, baita, denon, zako, askatasun maratila. Eta orain, denok, azkar, jantzi sudur gorri boro bila bera, baita, denon, zako, askatasun maratila. Sudur gorri boro bila, poxaritzako maratila. Sudur gorri boro bila, poxaritzako maratila. Eta, orain, denok, askar, jantzi sudur gorri boro bilan, bera, baita, denon, zako, askatasun maratila. Eta orain, denok, azkar, jantzi sudur gorri boro bila bera, baita, denon, zako, askatasun maratila. Sudur gorri boro bila, poxarentzako maratila. Sudur gorri boro bila, poxarentzako maratila. Pra, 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 pra,
Sartuko gara, ala ez? Ea txiribitonek zer dioen? Honek bai ez dio. Zer gaitezen bada? Nolako gaztelua, Eta nolako frutak, Mirri? Egia? Eta nolako pastelak! Begira, Mirri. Mirri. Mirri, hemen negok. Txirri! Lasai, ez da zer gertatzen. Zeratik ez dago argirik! Ez zeki. Mirri. Txiribiton? Txiribiton. Txiribiton! Txiribiton. Txiribiton! Txiribiton! Txiribiton. Kakati eldorti! Haze susto eman diguan nazkante alena. Iruro dela hasiko gara hemen dagoena barruratzen. Bai, baina niri etzei da bat ondo iruditzen, gainzapia falta da. Gainxapia. Eta hori gabe jaten astea. Neri bosta joa seidak, Bai, baina niri etzei da bat egoki iruditzen gainzapiri gabe bazkaltzen astea. Hasi duk txirri bere urbanidadiarekin. Zer, hiek aurkituko duk? Nahi xapir bat? Oa, txiribiton. Oso ondo iruditzen zeidak. Orain, itxoinen behar. Lasai, bitartean gaztilu hau miatuko diago, Gauza benetan interesgarria baizeudek hemen, Mirri. Bai. Benetan... Mirri... Mirri... Hau zorgindua ote da gaztelu hau. Mirri! Kontxo, inozalena! Ze susto eman didan. Begira txirri, xaurkitu duen hemen barrean. Zer? Begira. Bi izarak. Bi zara? Bai. Eta zer? Eta zer? Eta zer? Ialtzaik egene kurritzen. Eman baldiogu susto bat txiribitoni. Horixe, fantasmaz gaitzi. Nola gustatzen gaiden nire hori. Jantzi gaizte zirula jantzi. Deitu dingo ziuk. Txiribiton! Ator, txiribiton, larri gaude eta! Ator aska! Fantasmak daude! Txiribiton, korri atorora! Ator! Aixue, nahi alduzue sekretu txiki bat kontatzea. Mai? Ea, begira. Dena ez duzue kontatuko, busketa bat akarrik. Ea esmatzen duzuen, guk iragarkiak jarri bitartean, telebistan iragarkiak jarri bitartean, zer egiten dugun. Ea. Ez dakizue, nik esango izue. Ea, zer egiten dugun, Baskariaren postrea jan. Bai? Baskariaren postrea. Egia da. Txokolatea, pastelak, arroxesnea, torrijak eta txufle. Tira, ez da enbesterako. Egia da guk programa alik eta lehenbailen hasteko bakorrika eta presaka bazkaldu behar izaten Hoxe. dugula. Eta horregatik,
publizitate garairako usten ditugu postreak egiteak. Baina aizue, nik sekretu txiki bat ere esan nahi dizuet. Zein? Gaurko postre berezti bat prestatu dut, hemen gauden guztiok dantza egin ahal izateko, danak altxata dantza egiteko. Nahi alduzue? Altxatu aizu eta dentzareko prestatu, zein? Zein? Eta nahi duzue jakin, ze postre den hori? Zein? Pikuak. Baratzeko pikuak. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin harinak, oinak harin harinak, buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Ama nahi baduzu mutilik erosi, Eliza bazterretan txamponean zortzi. Onak balin badire ez dire garesti, gaizto balin badire probatuta utzi. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin harinak, oinak harin harinak, buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Inoiz entzun alduzue animalia edo piztia bihurtzen diren pertsonak badirela? Gizon otxo, hartz emakume eta honelakoak. Eta pantera beltzari buruz inoiz zerbait entzun alduzue? Ez da ez, oso xamurra, honen istorioa. Hitz egiten ez dakikita. Txiribiton, ez alduzue telefonoa entzuten? Horain nola jakingo dugun horari zen guri deika. Zergatik ez duzu lehenago hartu? Eta zergatik ez du lehenago hartu? Da piura horrekin gainera. Niri eta Txiribiton, ni komunean nengoen margoketa lanak egiten ari naizelako. Txiribiton arrezoi! Azkeneko moda izue kakamoko orduak pintatzen. Niri eta Txiribiton komunean nengoen garbiketan pintzelekin, ulertzen? Noizki, hori berriagoa da oraindik. Paperaz garbitu beharrean, pintzelekin garbitzen. Kili. Niri eta Txiribiton zuek txatxuak izateaz gain txepelutxak zarete ala zer. Eta pailazoak ere bagaituk. Niri eta Txiribiton komunean ari nintzen, pintzelak garbitzen, kuadro bat, erretratu bat bukatu berri dudalako. Eta ni gauzak bukatzen ditudanean, txukun eta garbi uzten ditut beti. Ara, jaun Andreak zuekin, mondongini maizua. Mirri eta Txiribiton, begira ondo zenolako erretratu zoragarria egin dudan. Telefonoa, Mirri eta Txiribiton. Telefonoa, orengoan. Zaudete, nik hartuko dut badezpadere.
Kaixo, bai? Alo? Txerri erretratu gilearen etxea alda? Oitzi, txika. Bai, neu naiz, eta nortzeraztu? Porru patateneko markesa naiz. Bukatu alduzu nire erretratua? Bai, Markesa, bukatu berri dut. Noiz etorriko zera kuadroaren bila? Gaur bertan? Birrinda txiribiton! Porru patateneko Markesa Txibi, hor pintatu duan atxori, porru patataneko markesa dut. Bai, porru patateneko Markesa da, bera? Izatenian neurokolkorako patata horpeia zeukala. Mirrita txiribiton, zei txepelak zareten, porru patateneko Markesa da, inoiz ezagutu duzuen emakumerik xarmante eta zoragarriena. Eta, Mirrita, zei txorakeririk ez egin, Mirrita txiribiton. Gauza bat, gure etxera etorriko denez kuadroaren bila, ospatzeko afari bat egingo dugu. Konforme. Horrekin konforme. Beraz, hau bete. Hau beti bezala zerrikeri bat egina daukazuen Mirrita txiriton. Beraz, etxe guztia jaso, behar bezala ipini, eta nik janariak ekarriko ditut dendatik, zuek gero afaria egiteko. Bai, konforme. Tira, hau dena txukun jarri, ni dendera nota, gero arte. Txibiton, txukuntzeko trextek ekarri. Segi. Aixu. Nolako okurrentzia etorri zaidan burura. Bromatxo bat egingo dio txirren ikusiko duzu. Txumpizket. Iztakizuela, zer dudan hemen? Badakizue zer dudan hemen? Txan! Gauero nere onduan, jartzen dudan txerritxoa, lo egiteko honekin. Gozo. Eta txirrik Markesaren erretratua. Estalita utzi duenez, jak, horren ordez, txerritxoa erreko dut. Ondo estalita, eta hau, gorda ingo dut. Aixu, Markesa etortzen denean, oi txirri jauna, nire erretratoa. Bai, Markesa, hemen duzu, plasta, txerri. Eta orain disimulatzeko, hau dena pizka bat txukundun beharko dut, Ez dago deretxorik, arrazoi dut txirrik. Etxe osoa dago, narrazkeria osoa, begira. Txiribitonen kaltzontziloak, hemen erdian, kaltzontziloa baino gehiago, tienda kanpaina bat dute. Eta beste kaltzontzilo bek, txikina gainera, nor jarri ditu hemen, M-I-R, hobe esatea noen adu. Eta hau? Bagizu zer dena? Bagizue? Txiribitone goizero, kafesne hartzeko erabiltzen duen katilua. Mira, kasko bolillo. Kopelas, super bateko fokoa nola den, Foko bat heroi zeitemen. Badaki foko bat heroi dela, kontxo. Azaxe. Ai, Txiribiton, ematen duk Michael Jackson. Txiribiton, hau txukuntzeko, lanak banatu egin behar dira, beraz. Egingo dugu, lan banaketa. Izango ez, borroia, eta ni, nausia. Ez? Konforme. Denok ikus dezazuen, garbi. Hemen demokrazia dagoela, zosketa ingo du, Zosketa, ean orden morroia, eta nor nagusia. Isabela, Manuela, Catalina, Bulente, Tipi-Tipi-ton, Martin Chapaton, Cascabela, trompeta, lau, kili, kon, Txiribiton ito getu zaio. Mira, lasai. Berri zaingo dut, garbi, ikus dezazuen, tramparik ez dagoela. Kamorme? Isabela, Manuela, Catalina, Bulente, Tipi-Tipi-ton, Martin Chapaton, Cascabela, trompeta, lau, kili, kon, Txiribiton ito getu zaio. Garbia, korrupziorik gabe. Txiribiton, ikiten atxukundu eta nik txusenduko diat, lan gogorra dira zuendariarenak, Periodikoa irakurri eta horrela.
Txiribiton. Torna, begira zein jartzen duen, egunkarian sei jartzen duen, Ondo begira. Bart arratsaldean iluntze aldera, superbateko egoitzaren inguruetan, mamu beltz handi bat ikusi zuten, pantera baten itxura zeukan, eta ikusi zuten guztiek, beldurtuta geratu ziren. Ziribiton, gauza bat esango diet. Gauza hauek beti izate dira, ipuinak, gezurrak, eta gainera mirri hemen dagoelarik, ez da bat ere, justorik izan behar. Kompromen? Egi bat. Dena txukundu. Dena, Ziribiton, hemengo parte ere txukundu zak mesedez. Ea mamu beltzaren kontu horiek. Parregarrian. Zer aurkitu duk, Ziribiton? Odolki bat aurkitu du. Mamua! Ziribiton, hartu zerbait, eta kaska, buruan jo. Ziribiton, nik bat bitailu esaten, Bat, bi, eta hiru, orain! Ziribiton, buruan jotzeko, baina mamua ez ni jotzeko! No sartu da. Ez ikusi, izili. Ziribiton, nik bat bitailu esatean, disimuluan, ez gaitzala ikusi. Ziribiton, bat, bi, eta hiru, orain korrika, Ziribiton, bat, bi, eta hiru. Ez dago eser? Mai espian zertu da? Ziribiton? Nik esatean, Bat, bi, eta 14. Horai! Korri! Oio! Mirri eta Txiribiton zen olako afari egingo dugu, begira, behasaingo odolkiako egin berria lara jaketene. Mirri eta Txiribiton, baina ez duzu deus ere txukundu. Azkenean nik egin beharko dut betiko lana. Ara, eta kuadroa ere ez dago bere lekuan. Seguru, inozo pare honek izkutatu egin didatela. Zer? Zaudete, armairuan! Arrazo izen duten, eta nik ere banuen, bai, susmoa. Baina nola utzi daiteke honelako kuadro zoragarri bat armairuan gordeta? Ez, kuadroak bere lekuan egon behar du, denon begibistan. Ta zuek biok Mirri eta Txiribiton, ze mai azpian, maiari motorra konpontzen, ala? Tira, jeiki hortik! Siesta egiteko asmotan? Orain erakutsiko dizuet nik nire iratzargailu japoniar berria. Txiribiton, jeiki! Mirri, jeiki! Tira! Nahiko lo egin alduzu edo, zer? Nolako gaztakoa eta nolako ipurdikoa. Begira, Mirri eta Txiribiton, zekarri duten afaltzeko. Txiri, baldak esikatoten. Mamu beltza hundi bat etorri du, eta erasan etxego. Bai, baina eskerrak, gu balientria garen, eta aurre ditzeu, aurre. Eta ez dakiu zertatu. Eta horregatik, zuek edo mamurrek edo mamurren beldurretan,
Nire kuadroa hartu eta armairu barnean gorde duzu, ezta? Non dago nire txopixkat? Hor dago Txiribiton, baina ez zegoen hor baizik eta armairuan gordeta. Nork hartu du nire txerritxoaren kuadroa? Nire txerritxoren berririk etzekin, nik txerritxorik ez dut ikusi. Baizik eta nire armairu barnean kuadroa. Tira, Mirri eta Txiribiton zaudete. Ez duzue deus erekin, beraz. Mirri, hartu janariak, junzu kaldera eta egin afari bikain bat, Markez etortzen denerako. Ikusi. Txiribiton, gu biok hau txukuntzen hasiko gaitu, beraz, Ingmaia jarri eta nik jaso beharko azkenean dena. Ze nolako zatarrak zareten, Mirri eta Txiribiton. Nik jaso behar dana beti, bestela ze pentsatuko du Markezak. Txiribiton, baina noiztik garbitzen dira platerak lurra garbitzekoarekin, meserez, ez adiztikina izan. Beste zerbaitekin garbitu, Txiribiton. Ara, telefonoa. Hago, nik hartuko diateta. Bai, izan? Txirri erretratu gilearen etxea alda? Bai, nortzeraz du? Pantera beltza. Oraintxe, kuadroa lapurtu dizuna. Kontxo, orain ulertzen dut nik Mirriren txerritxoa ez dira. Bai, aizu, eta kuadroa eraman duzu. Eta kuadroa zera zure itxurakoa alda kuadroa esaltzen dira? Baina hau, txerri baten irudia da. Beraz, zu bezalako xea? Ikusiko dugun orden parre egiten duen azkena. Markesaren erretratua, nirea izango da. Pantera beltza. Tira. Beraz, berak lapurtu du kuadroa. Bere kaltetan txerriak eraman dituta. Tira. Epa, Txirri, iritsi ala Markesa Xikiñoxori? Begira, Mirri, gauza bat esango diat. Markesa Markesa esan dizuet lehen ere, Mirri, zoragarria da emakume hori, eta ez zuek esaten duzuen tankerakoa? Txirri, mesedez, deklarazia gehiago Markesori, enamoratu inalaiz, seguru, zera puzar txikin batek, baina tximur gehiago ditzuela. Tira, iritsi alda Markesa Xikiñoxori. Aizu pirindolo, nien naiz Xikiñoxo. Aizu, Xikiñoxo, nien naiz pirindolo. Tira, Mirri, Txiribiton, agurtu Markesa behar bezala. Ui, Markesa. Hori da. Aizu, sualtzara, porru batatareko Markesa. Bai, neu naiz. Ni naiz, txoizo paplonako kontea. Eta potolori, saltxitxa Frankfurreko dukea. Eta babu arpegi daukan hori, tripagailuneko Txirri. Kaixo, Txirri. Bukatu alduzu nire retratua, non da? Begira, Markesa, hemen duzu zure aurrean. Gustatzen, polita? Zoragarria da! Markesa, gauza bat pentsatu dugu gainera, begira. Gure etxera etorri zarenez, ospatzeko afari bat egingo dugu. Afari bat? Bai. Beno, bai. Zuekin afalduko dut, baina... Tira, Mirri, zukaldera, azkar, biskor. Zer duzu, Markesa? Ez dakit, enago bat ere ondo. Txorabioa, buruko mina. Nahi duzu botikaren bat ekartzea? Txirri mizina beharko nuke. Txirri mizina, tira, begira, Txiribiton, ni botikategira nora orain Markesarentzat txirri mizina ekartzera. Bitartean, behar bezala zain zakik, Markesa. Markesa, ziztu bizia naiz berriro etxean. Laster arte. Lasai, hemen izango naiz. Aperitiboa prest dago! Xuxu, nekin beti pikatzen du. Txiribiton! Aperitiboa prest dago! Txiribiton! Ai! Txiribiton! Ire asabazarren zukua hemen xagok! Dastatu zak! Ai! Ire aitonamonak! Txiribiton! Jangaitzak ire arrazaren, txerri arrazaren zukua hemen daukak. Txiribiton! Txurrupatu egintzak!
Bat, txiribiton, bi, txiribiton, hiru, Erotu egin altzarete, beti bikatzen du. txirriri esango diot. Eso iguzu, gure izango importa. Aurri izatea, Mirri maitea. Eta txiribiton oso maitea. Irrikitan nago kalean. Kaleko argitan nire kuadroa ikusteko. Kaleko argitan ikusten ezu kuadroa? Bai. Soaz. Txiribiton, lagundusak. Markez. Bere ala, itzuliko naiz. Sí. Erretratua nirea da. Zue. Txiribiton, badaki nolakoak diren aristokrata hauek. Beraiek arre esaten dutenean, denok arre esaten nahi dute. Berek so esaten dutenean, denek so egiten nahi dute. Babu, galantak. Hoitza bat. Mirri eta txiribiton, baina nola utzi zenezakete Markesa gure etxeko eskailera horiek bakar-bakarrik jaisten eta gainera kuadroaz kargatuta. Tira, behar laguntzea besterik ez denuten. Markesa, jarri mesedez. Berak esan du hori zen aizuela eta babu horrek. Markesa, zure txirrimizina. Mil esker. Mirri, zukaldera, lehen bailen. Ipso facto. Beraz, bitartean, jarri eta hasiko gara afaltzen. Baina, txiribiton burutik egina lagoi edo zer. Honena, alde egitea izango da. Ez, Markesa, baina begira, horrein afaria dugu. Nire retrato eramango dut eta urrengo astean ordainduko dizut. Baina, Markesa... Ni banoa. Baina, Markesa... Ni banoa. Nora doa gure Markesa zoragarria, mirrik egindako sopa supergozoa probatu gabe. Nire izaba Julianaren errezeta. Beno. Mirrik Sopa sopa prestatzen probatuko duenean, Markesa. sopa jaten da, eta gabo. Sopa probatuko dut. Jarri. Ikusiko duzue. Hau, nolako errezeta gozoa denetarik dauka. Olioa, ospina, gatza, ura, eta tropiezoak ere baditu tropiezoak. Txiribiton, serbitu Markesari. Bero xamarra izanen da. Txiribiton, tropiezo bat beste jarri jok. Tropiezo bain. Hori da. Baina, hau zer da? Tropiezoa, arrotoi bat gustu emateko, estarbuz bat jo behar. Mirri, arratoik txiribiton, baina, bainari? burutik egina galtzaudete. Baina zo gustu ematen dio, benetan? Markesa, Seguru? konortea galdu du gainera. Mirri, meserez, baina, zoroturik zaudete zue biok. Tira, ustak hori hor. Orain medikoaren gana joan berra daukagu, konortea galduta dagota. Beraz, Mirri, medikoaren etxera joan, ni medikoaren konsultategira joango naiz. Bitartean txiribiton, zaindu Markesa. Guazen, bizkor! Mirri! Pantera beltza! Txiribiton, madaki. Zendagiaren etxen, inoretzauk. Pentsatzen nian, ordu hauetan. Eta konsultan ere etzegoen, noski. Kasu pixko bat egin, Txirri! Txirri! Txiribiton, seko xabok? Seko xabok? Eta kuadroa desagertu egin da. Baita Markesar, Egia da. Baina,
Txirri, Zer? hemen hor bat zeok idatzita. Oh, zure kuadroa oso ederra da Txirri eta zure zopa ezin hobea. Eskerrak guztiagatik. Pantera beltza. Pantera... Basaki esagertaten, Txirri, pantera beltza etorri huk, txiribilonik, kaskateko amasiok, eta gero, zopa guztia jandik, eta gainera, kuadroa lapurtudik, eta markesa egindik, baitu sekuestratu, gero dirua eskatzeko. Seguru, bai. Txiribiton. Bai, asmatu dala. Zaudete. Esaidazu mesedez, aizue. Pantera beltza eta markesa hori ezaltzidan persona bera. Pantera beltza eta markesa persona bera ziren. Eta nik neskagarri horren zopa goxoa prestatu. Nire izan Julian ez bat, eske dena lehiotik bera botatzeko gogoa ematen dik. Dena lehiotik bera botatzeko gogoa ematen dik. Kendu izagatzea buru gainetik. Ara. Kontxo, gure porru patata. Barkatu, eneukan dirurik. Eta orduan zergatik eskatu zenidan kuadro bat egiteko, Nik zure retratua nahi nuen. Hain artista haundia zara. Aizu, porru patata. Gaiztoa izateaz gainera, tonto eta miopea, Barkatu. Txibiton, ez dugu barkatuko. Haundia. Badakizu ez edingo dugun? Mesedez, hemen sartuko. Barruan ez. Bai, barruan gainera. Badakizu ez edingo dugun? Badakizu, ez du pantera izen nahi? Guk badugu Afrikan adiskide handi bat, Tarzan izenekoa. Dijoala egazkinez Afrikara, eta han ikasiko du benetako pantera izaten angoian eta lehoi eta suge handien artean. Mir, begira, algo txiribiton, begira. Egazkinez dialin. Ez zarete konturatu Markesak zenolako sentsibilitatea azaldu duen artearekiko eta artistikiko. Begira, emakume hori ona zen, beraz, barkatu egin behar dugu. Txirri, ez diagu barkatuko. Bai, barkatu egingo dugu. Txirri, ez diagu barkatuko. Bai. Badutide, entzun. Badakizu ez egingo dugun, erreferendum musikala. Kantu bat badugu, bai ez esaten duena. Orduan, barkatzearen alde xaudetenak, kantatu denok, bai. Nirekin. Ez barkatzearen alde xaudetenak, esan, ez, bai, ez. Ez esan, Tira ba. Ea ba, kantuz denok, bai, ez. Erreferendum musikala! Bai, barkatu pantera, lapurri txura du, baina zintzoa da bera. Ez izan nortera, zintzoa izateko pasazaio aukera. Bai, esaten da errez, barkatzen duzuela esan denok mesedez. Ez, da inola ere, ez dugu barkatuko esazuetenok ez. Gauza bat, aitortu behar dira, Txirri. Hemen politikan bezala gertatzen da. Erreferendumak ez du eser garbirik uste. Mirri, gauza bat egin beharra daukagu, hau erabaki beharra dago. Beraz, zuek Tarzani bidali nahi zenioten pantera beltza. Horixe, Afrikan ikasi zala pantera esaten. Onar ezazue bada, Tarzanek berak ematea erabakia. Barkatuko dugun, ala ez. Hori bai. Ados? Bai. Zaudete. Bueno, ekarri, espere. Tarzani dituko diogu gure aparailu. Prefijoa esastu. Bederatzi? Bederatzi zazpilau, koma zazpi. Hori da.
Tartzan, kaixo, txirri mirri eta txiribiton gara eta superbateko lagunekin gaude. Tartzan, zer modusan? Tartzan, arazo bat dugu. Pantera beltza izeneko emakume lapur bat izan dugu eta harrapatu egin dugu. Nire honek diot barkatu egin behar dugula, baina mirri eta txiribitonek diote, ez zura egana bidali eta zigortzeko. Tartzan, meserez erabakia zuk eman, barkatu ala ez, baina meserez argi eta garbi esaiguzu. Tartzan. Mila esker Tartzan eta hurrengo bat arte, agur! Kontxo, argi eta garbi precisamente. Mirri, argi eta garbi esan dut Tartzanek. Zuek ulertu alduzue? Esango dizuegu, ara. Pasatako eguberrietan, pasatako gabonetan, Tartzanek opari batzuk bidali zizkigun Afrikatik, ez da? Bai, Afrikako souvenirs batzuk. Bai, Afrikako... Oroigarri batzuk. Oroigarriak. Berak esan du, txiribitonek erabili ditzala, panteraren inguruan erabili ditzala, eta gerokoak. Txiribitonek erabili ditzana? Bai. Afrikako magia beltz hori izango da hori. Ikus dezagun, zer egiten duen txiribitonek horrekin. Eta orain zer, txirri? Orain, zabaldu kutxa, zer gertatzen den? Txio birtula! Yupi! Txintxorieta! Itxue, hau ospatu beharra do! Gaur ere honik atera gera gure pasadizonetetik. Beraz, ospatzeko gauzik zuzenena eta egokiena, kantu bat egitea. Badakitxe kantu ingen genetxaken, Pantera beltzorrek hainbeste gezur esan duenez, gure gezur kantatuak egin genitzaken. Zar! Horixe! Zizar, notizia Dakar. Zizar, soñuta zalapar. Zizar, eguzkia, berde jarri dela da. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Muntua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori lukainka. Zizar, notizia Dakar. Zizar, soñuta zalapar. Zizar, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Republika, gora! Ai, mutila, hori lukainka. Zizar, notizia Dakar. Zizar, soñuta zalapar. Zizar, eguzkia, berde jarri dela bar. Hau da marka lagunok. Mirri eta txiribiton biak gaixo jarri dira. Batak tripako mina du. Eta besteak berriz
Sudurra hunditu egin zaio eta piper bat ezin handia jarri zaio. Izugarria. Gixajoak! Baina, lasai, ez kezkatu. Txirri oro jakitunak bere azken asmazioa borobildu du gaurko. Hementxe duzu zuen aurrean, gaxoak sendatzen dituen makina! Azer gelkeria! Bira, entzun arretaz Lolita erizain agurgarria, nire marabila hau martxan jartzeko lehen da bizi palanka gorria sakatu behar da. Eta ondoren, palanka berdea. Horixe. Oso argi dago! Lehenengo berdea eta gero gorria! Ez. Lehenengo gorria eta ondoren berdea. Ufa! Ze komplikatua den! Tira, emakume argia eta listoa zerazu, eta ziur nahi segituen ikasiko duzula, Ez natuko aldidazu bitartean, Mirri? Oi, Azkar ba, Lolita. guztiz jauna! Kopilas, txibiton, babolio, txise egin dira gainean. Ze uste du potolontzonek, Edakizue, potolo hau gezurretan aritu da, eta sudurra hazi egin zaio Pinotxori bezala. Txiribito, potolo dago, bai? Baina zuk ere sekulako tripatxoa daukazue. Olentzero ematen duzu. Aurdun nagoela ematen du, Tira, hau da deskalabroa. Mirri, meserez, Ekin lanari, Lolita. Baina, txirri, nor da tipa itxusi hau? Lolita kukurruku, erizain diplomatua eta kolegiatua. Gauze bat izango diat, erizain diplomatua eta eskolatua izango du, baina bizarrak zauzkaz. Erizainok, lan asko egiten dugu, eta ez daukagu gure burua atontzeko astirik. Tira, arrazoia du. Ai. Noski, nire makina probatzeko momentu eritsi da. Beraz, ire tripa handi ustel hori sendatu behar diagu. Tira, Lolita, ekin lanari! Bai, horixe, neuk sartuko zaitot txikito. Ez, bakarrik sartuko naiz. Bai, sartuko naiz? Bai, banoa. Tira, dena prest, Mirri sendatu behar dugu, Utzi niri. Traste hau martxan jartzeko espezialista izan behar da. Arrazoia duzu, Lolita. Gogoratu, lehen da bizi, palanka gorria eta ondoren palanka berdea. Tira, azkar. Hori, lehenengo berdea eta gero gorria. Eta iso, Txirrik konzentratu egin behar du eta... Iso. Bai, arrazoia du Lolitak, isiltasuna behar dugu Mirri ondo sendatzeko, ea. Mirria. Argia piztu, mesedez, argia piztu. Zoragarria! Nire
makina ondo dabil! Arria piztu mesedez, arria piztu. Betiko mirri itzuli zaigu moñoñoa eta nahiko kalabitatea dira. Zora, Garri! Sabelean ez, baina buruan du honek aberia. Egia, txinibiton, arrote honak pixa egin dizu buruti berak bai hoxe. Txiribiton, potolon, tira! Motel hori duk sudur pusketa handia! Piperra baina handiagoa! Ui! Ebakuntza larria, egin beharko dugu txinibiton! Venga, guazen. Lolita kukurruku nauzu. Bai, Txiribiton. Erizen diplomatua? Lasai egon esku honetan nago eta tira! Primeran! Geldi hor. Nork itzali du argia? Nork itzali du argia? Nork itzali du argia? Geldi hor, motel noragoa, kontxo! Zartako bat... Atorrona! Argia bengo, zuek! Atorrona! Tira! Ez diat eseri ikusten. Ba, tira, eseri, bestela muturra puskatuko duketa. Tira! Oh! Hau, harrigarria, benetan. Aizu hemen, zerbait arraroa gertatzen da, ez? Nire makinak oso ondo sendatu du, baina itxutua bezala atera da. Ez kezkatu txirri! Txiribitonekin zorte hobea izango dugu! Bai, ea. Gogoratu bada, Lehen da bizi palanka gorria eta ondoren palanka berdea. Bai. Lehen ere, horrela egin dut ez da? Dena prest, Lolita? Ez egin kasurik, mokitzu hauei. Nik beti ongi betetzen ditut zure aginduak, txirri! Nahi duzunean? Orain txe kukurruku, txirri, kukurruku! Seguru ondo egin duzula, ez da? Deskuiduan ez zinen nahaztuko? Erizain diplomatuok ez gara nahazten! Primera, ikus dezagun nola aterako den orain Txiribiton, ea! Ai! Baina, Txiribiton desagertu eginda, lurrundu eginda? Ui, txirri, zure traste hau, matxuratuta dago. Barne kaldan begiratzera, no? Zer gertatu daitetu. Bai, azkenean lortu dut garaipena, gorakako sai eta gorakako zeina. Eta orain, lehenengo berdea eta gero gorria, eta akabo txirriko gaikarria. Piztu argia eskar, jopilak! Azkenean lortu dut erlote hauek satanizatzea. Baina, bada espadare, begiratuko dut berriro ea, Txiribiton basurde hori desintegratu den ala ez ikusteko. Eskar, piztu argia!
Pilas! Orain bai piztu zuela dia! Orain bai ikusten dudala aderki! Estupendamente! Txiribiton, beti bezain potoloago, Tatxirri? Beti bezain nortero. Aizak Txiribiton, eta ze gertatu da Lolita erizain agurgarriarekin? Ez zioan ba, zer txarrik egingo? Irekiatea kakusina zikinari, kakusina matzurrari. Guau, Txiribiton! Honetan bai, pieza ederra izatu duke! Egia lehentzuten duena, kakusina daukak hor barnean? Atenzione, mutilak! Hartzailanetan hasi behar dugu eta! Aldau ardi ederra! Eta gazta ederra jango ditugu orain honekin! Momentuz, gaztakoak! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu onaxe etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai.